Normaltasunez, itzuli da Euskal Kulturaren plaza. Gaur hasi eta igandera bitarte milaka lagun elkartuko dira bertan, sortzaileek aurkeztuko dituzten 930 nobedadeak ezagutzeko eta antolatu dituzten 250 kultur ekitaldiez gozatzeko besteak beste. Goizeko 10:30 zabaldu ditu ateak azokako gune nagusiak landakok. Han 160 eragilek baino gehiagok jarri dute euren mailan, euren sorkuntzak erakusteko, saltzeko eta kontsumitzaileekin hartu emana izateko. Era berean, abian da 6. Eixu Artisau azoka ere. Arratsaldeon guztioi martxan da Durangoko 57. azoka eguneko lehen egitasmo nabarmendua ikasle goiza izan da ikastetxetako gaztentzako eta eziztaientzako tailer, hitzaldi eta ikuskizunen egitarau berezia eskaini du azokak gune ezberdinetan. Ordea, publiko orokorrarentzat zabalik dauden ahotseneako ekitaldiak arratsaldean hasiko dira. Goizean ikaslentzako ekitaldiak antolatu baitituzte bertan, Olaia Intziarte izango da, Oltzara igotzen lehenengoan, ordu 2:30, lehengo lepotikan buruan izeneko diskoa aurkezteko. Irekiera ala, aurtengo azokaren helburua gaztengana irista da gehien bat, eta horrela azaldu dizkigu 57. aldiko asmoak Izaskun, Eiak Uriaga, Gerediaga elkarteko kideak adi. Momentu honetan posik pentsatu izan dugun irekiera aukidogulako, behintzat lantzen ibili garen irekiera aukidogulako, eta pasilloak ikaslez beteta ikusten hasita osalako, eta, hasiera emon deutzagolako urte osoko lanari. Eta helburua, guk helburutzat ipini duguna da, gaztei dei zuzen bat egitea, gazteek Durangoko azokan kuadrilan egiteko plan bat topatu daiela. Eta horregaitik, aurten gazte estanda eguna antolatu dugu, abenduaren 9an dei zabala egin gura deutzagu Euskal Herri osoko gazteei. Bada gurean gaur magazinean Abantza Balegi Durangoko udaleko kultur zinegotzia izan dugu gonbiatu nagusi gisa. Durangoko azoka izpide noski eta alaxe aritu da gaur udalerrian nabaritu den giroaz. Bai, benetan, nik uste dut danok Euskal Herritar gehienok honen esperuen egon gara, gogotsu, ohiko formatu honetara bueltatzeko gogoz, azkenien azokak hori deko, hartu emona. Bertako kaleetatik, landako guneko kaleetatik, Artekale, Barrenkale, Oenkale kaleetatik liburu eta dizkak ikusteko aukera eukitie, Durangon zehar hainbat ekintza eta aukera dekozu bertan egoteko, eta hartu eman hori zuzena benetan formatu horretara bueltatzei bosgarri guretzako benetan behar. Azokaren bueltako lehorroburuak ala laster izango gara bueltan Durangoko kultur ekimeneko berri gehiagorekin lehenago baina bada besterik Donostialdeko besiko zerbitzu buruek atzo jakinarazi zuten egunero egingo dutela bilkura Donostia ospitaleko atarian joan den ostiralean kargugabeturiko 2 zerbitzu buruak berriz integratzeko eskatzeko eta Osakietzari eta Osasun Sailari galde egiteko euren iritzia entzat har dezala. Gaurko bilkura jendetsua izan da oso, izan ere zerbitzu buruekin batera, ospitaleko 150 profesional inguru izan dira protestan, euripean eta isiltasunean elkartu dira eta txalo artean amaitu dute. Gizarte arloko beste gai batzuei helduta berriz, hezkuntzaz Euskal Herria Bilduk uste du Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan erdietsitako hezkuntza akordioak jauzi bat ekarri behar duela euskalduntzean, laikotasunean eta inklusioan, eta akordioan agertzen den Euskal Hezkuntza Zerbitzua oinarrizko kanpalekutzat jotzen du Euskal Hezkuntza Sistema Publiko eta burujabea lortzeko bidean. Hala adierazi du Peio Otxandiano Euskal Herria Bilduko programa zuzendariak koalizioak Bilbon egin duen hezkuntza konferentzian. Euskal Hezkuntza Zerbitzua definitzeak aukera ematen duelako, hain zuzen ere, balio publikoa zertan datzan ondo definituta, hezkuntza tradizio euskaldun ezberdinen artean indarrak batzeko. Konkretuki, aukera ireki da eskola publikoaren bulkada berdinzalea eta ikastola mugimenduaren gaitasun autoeratzailea uztartzeko. Konfluentzia hori da bidea, eredu publiko komunitarioan antolatuko litzateken sistema publiko burujabea eraikitzen hasteko.
Ekonomia arlora salto eusko jaurlaritzak beste behin Europako suspertze planeko diruen banaketan eskualde irizpideak kontuan har daitezela eskatu dio Bruselari, Europako batzordeari. Suspertze eta erresilientzia tresnaren tarteko ebaluaziorako garaia baliatu du jaurlaritzak horretarako eta eskatu Espainiari dagokion planaren gehigarriak jaso ditzala irizpide horiek. Gauzak horrela, Arantxa Tapia ekonomiaren garapen sailburuak gaur adierazi du, ahalik eta lasterren izan beharko lituzketela Europako baliabideak behar dituzten inbertsio eraldatzaileak egin ahal izateko. Entzun. También estamos empezando a observar, y es que los recursos provenientes de Europa, los famosos PERTES, los recursos provenientes del Next Generation, se están adjudicando con un cierto retraso y como tienen que ser de carácter, vamos a decir, previo al inicio de las inversiones, pues existen ciertas inversiones que se están ralentizando, que se están retrasando. Por tanto, también deberíamos tener esos recursos a disposición a la mayor brevedad para acelerar nuestra economía y para acelerar esas inversiones que tienen que ser realmente transformadoras. Ukrainako gerrak besteak beste hankaz gora jarri du energiaren munduan eta energia segurtasunaren inguruko kezkak ziztu bizian indartu du energia trantsizioa, nazioarteko energia agentziaren ustez. Hortik adibidez, energia berriztagarrientzat iaz egindako hazkunde iragarpenak 30% handitu behar izan ditu orain agentziak. Berriztagarrien zabalkunderako arrazoi nagusia orain arte klima larrialdia izan bada ere, orain beste elementu bi berri agertu dira hazkundea ziztuan indartzen ari direnak energia agentziaren arabera. Bat, energia segurtasuna da, herrialde asko ari baitira, berriztagarriak aukera gisa ikusten energia segurtasunerako, hori agerikoa delarik Europan. Hazkunderako beste pizgarri berria, energiaren prezioak dira agentziaren aburuz. Adierazi dutenez, badakite azken urteetan berriztagarrien kostuak jaitsi egin direla, baina orain horri gehitu behar zaizkio energia fosilen prezio handi eta aldakorrak gehitu dute gas eta ikatz garestiak prezioetan lehiakorrago egin dituela berriztagarriak. Bada argindarraren prezio ez argindar mozketei buruzko eztabaida beroa oztu nahi du Emmanuel Macron Frantziako Errepublikako presidenteak. Frantziako gobernua baina egoera horretarako prestatzen ari da eta azaroaren amaieran agindu zien prefetei beren departamenduak mozketa posible horietarako presta daitezen. Aukeren artean dago departamendu osoetan 2 orduz argindarra moztea, baldin eta RTE argindar sarearen kudeatzaileak uste badu une batzuetan ez dela nahiko argindarrik. 3 egun aurretik ohartaraziko lukete arazoak izan daitezkeela, kontsuma murrizteko aukera izan dadin, egoera horretarako prestatzea justifikatu du Macronek. Bestaldetik, Frantziako gobernuak jada iragarri du zer egingo duen urtarrilaren batetik aurrera erregaiaren kostua txikitzeko. Orduan amaituko da erregaiaren deskontu orokorra eta diru sarrera apalak dituzten langileek baizik ez dute jasoko. Elisabeth Borne lehen ministroak RTL irratian azaldu duenez, 100 euroren laguntza bat emango diete lanera joateko haien autoaren beharra duten frantziar apalein. Kalkulatu dutenez, 10 milioi lagunek jaso ahal izango dute, familien erdiek baino pixka bat gehiagok. Eta lerroburuekin bukatzeko Cristina Fernández Argentinako presidente ohiari eta egungo presidente ordeari 6 urteko kartzela zigorra eta bizi artean kargu publikorik izateko ezintasuna ezarri zion Argentinako auzitegi federal batek atzo. 13 lagun epaitu dituzte, bialidad deitu dioten auzian eta akusatu nagusia da Fernández ustelkeria leporatu diotelarik. Atzo gauean eman zuten epaiaren berri, baina lehenago Fernándezek esan zuen sententzia idatzia zegoela. Baino gehiagotan ikertu dute presidente ordea ustelkeriagatik, baina 4 akusazio atzera bota dituzte orain arte eta beste batean absolbitu egin zuten. Bialidad auzia da epaiketa bat izan duen lehena. Iruzur egiteagatik epaitu eta zigortu dute eraikuntzaren sektorearekin loturiko ustelkeria kasu batengatik hain zuzen. Fiskaltzak 12 urteko kartzela zigorra eskatu zien epaiei, baita legez kontrako elkarte bat zuzendu izana leporatzea ere. Epaileek ordea iruzur delitua egotzi diote soilik Fernandezi. Presidente ordeak fusilamendu pelotoi moduan deskribatu du bere aurkako auziko epaile taldean, gainera Mauricio Macri Argentinako presidente ohia eta eskuineko alderdiak jo ditu bere aurkako epaiketaren erantzunetzat.
Gauzak horrela, mobilizazio ugari egin zituzten atzo Argentinan Fernandezen aurkako epaia salatzeko. Asteazkeneko lerroburuak aipatuta, iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea esan dugu martxan da Durangoko 57. azoka aiara durreta. 10 herrietan ateak ireki ditu Durangoko azoka eta ikusten duzuen bezala lehertzear dago. Gaur lehenengo eguna izan da, ikasle goiza izan da. Eta aurreko 2 urteetan ez bezala aurten bai, aurten ikasle goiza berreskuratu du azokak. Eta gazteak eta nerabeak ikusten ditugu batez ere, musukoak eta aforo mugatuak alde batera utzi ditu azokak eta jendearen ilusioa eta kultur grina berreskuratu du Sortzaileen plazak. taldekoekin, klaseko euskarako taldekoekin. Unibertsitatearekin etorri gara, entrevista batzuk egitera. Institutuarekin. Ikasleekin. Pues, bueno, ikastola guztiarekin, baina lagunekin. Eta, euskaltegiarekin etorri naiz, hori, eguna pasatzeko. Ikastetxekin etorrera. Irrotenen dizkera zinaet. Artistak ikustea eta jendiskoak erostea edo ikustea. Zuak ikusi. Zetak, Entol Sarmiento, Esti Márquez. Buelta bat eman eta zerbait ikusten badut gustatzen zaida, pues erosi. Naiz etorri erosteko asmokin, baina zerbait ola ikusten badet, bueno. Bai, nik bai, lehenengo aldia da. Guk etorri gara beti familiakin, eta hori ni lehenengo aldia da lagunekin etortzen naizela. Nirea bai. Nirea ez. Nirea ere bai. Ez lehenengo aldia izan da, baina oso polit. Bai, aurretik etorri naiz, baina hau izango litzateken lehenengo aldia, zeren txikian nintzen. Nire lehenengo aldia da. Ikastetxekin etorrera. Geroari begira, honek izango dira geroko irakurleak bintzat, entzuleak eta batedaki idazleak ero. Irekiera ala igarota esan dugu lehentxeago ere, gaur hasi eta igandera bitarte, milaka lagun elkartuko dira landako gunean, sortzaileek aurkeztuko dituzten 930 nobedadeak ezagutzeko, eta antolatu dituzten 450 kultur ekitaldiez gozatzeko besteak beste. Aira Horretak azalduko digu jarraian, zerekin topatu gaitezkeen Durangoko azokan. Estanda hasi da, 57. Durangoko azoka bueltan da, eta abenduaren 7-tik 11 bitartean ospatuko da. Pandemia aurreko itxura berreskuratuko du azokak 2 urteren ostean. Erronka handia du Sortzaileen plazak, musikaren euskarri fizikoak eragindako krisiari eta prezioen igoerak eragindako ziurgabetasun egoerari erantzun beharko baitio Durangoko azokak eta 930 nobedadekin ateak ireki ditu azokak. Gainera, 5 gune izango ditu aurreko edizioetan bezala. Sugar, ganbara, eszenatokia, ahotzenea, irudimena eta kabia. Eta guzti horiek indar betean itzuliko dira. 250 ekitaldietako programazioarekin itzuliko baitira gune horiek Gerediaga elkarteak antolatuta. Izan ere, azoka saltoki bat baino gehiago bada. Kultur Sortzaileen plaza da. Kultur estanda da azoka. Euskal kulturaren plaza bueltan da betiko formatuan. Durangoko azoka virtuala gogoz baztertu dugu. Liburuak ukitu, diskoak sinatu eta sortzaileekin hitz egin. Horiek dira azokaren ezaugarri nagusienak. Posi gatoz, 2 urteren ondoren aurtengoan Durangoko azokaren estanda biziko dugulako.
Bai, estanda. Euskal kulturaren estanda, sorkuntzaren eta jaiaren estanda. Durango osotik eta Euskal Herri osora zabalduko den estanda. Abenduaren 7an lehertu eta 11 arte iraungo duen estanda. Aurten 57. edizioa ospatzen da eta pandemia aurreko datuetara itzuliko da. Izan ere 258 erakusmai daude. Gainera 953 nobedade aurkeztuko dira egun hauetan, gehienak liburuak, 700 hain zuzen ere. Berritasun artean, aipagarriena da espazioaren antolaketa. Edizio honetan musikak bere esparru propioa izango du. Musika plaza bertako estandetan QR kodeak izango dira. Bizitariek diskuen karatulaz gain, lan horren abestiak entzuna ahal izango dute. Bizkat, bai musikak, bai kulturak, orokorrean sortarazten digun sensazio hori, imaginazioarena, inglesez deitzen den mind-blowing hori, pelikula bat ikusten duzunean edo. Gainera, 5 egun hauetan, etenik gabeko zuzenekoa eskainiko du Amaikak Durangoko azoka egunetan eta mundu zabalean jarraitzeko aukera izango da Smart TV-ko aplikazioari, webguneko zuzenekoari eta lurreko telebista digitaleko seinaleari esker. Gaueko prime timean kontzertu esanguratsuenak eskainiko ditu Amaikak eta talde ezagunen emanaldiak berreskuratuko dira gaueko prime timean. Eta nola ez Euskal Kulturaren plaza 24 orduz jarraitzeko aukera izango duzue Amaika telebistan ere, etenik gabeko zuzeneko eskainiko dugu hilaren 11 bitarte, Aia Deurretak azalduko dizue. Kultur estanda Amaika telebistarekin batera bizitzeko aukera izango duzue, etenik gabeko zuzenekoa eskainiko du Amaika telebistak Durangoko azokako egunetan, eta mundu zabalean jarraitzeko aukera izango duzue Smart TV-ko aplikazioari, webuneko zuzenekoari eta lurreko telebistako seinale digitalari esker. Beraz, ausarta bazara badakizu estanda egin Amaika telebistarekin. Kultura aktualitatea, elkarrizketak, ahotseneako zuzenekoak eta askoz gehiago Amaika telebistan. Beraz, Amaika piztu. Bieliezinak izan ginen, izari askorra zeruan, maite genuena egiten, bihuztu ginen gau bakoitzean. Argiak itzal izan arren, sua mantentzen ari gara, eta laster gure azken gaua balitz bezala, egingo dugu estanda. Egingo dugu estanda. Ezinak izan ginen, iraganeko gazteluan, batera gero amargotzen, unkitu ginen taula gainean. Azokaren bueltakoak horrela laster izango dituzue Durangotik iritsitako albiste gehiago gurean, orain baina beste kontu bat zuei heltzeko gunea iritsi zaigu. Izan ere atzoko egunean, aste artearekin, 25. urteurrena ospatu zuen Euskalgintzaren Kontseiluak, ikusi jarraian nola. Hizkuntzaren alde egitea da, ados jartzea. Kaio saldoak zerua gurutzatzeko ados jartzen direnean bezala. Hori izan zen eretzako kontseilua. Azken batean, gutxi izatetik eta sakabanatuta egotetik, denok metatzea bat eta denok indarrean aurrera joateko kemena eta adore izatea. Eta bide honetik indoa zela erakusten zigun horrek. Eskerrik asko zuetako bakoitzak zeugon kabuz, zeuenetik eta zeuen arloan Euskara itsaso zabal bat izan dadin egindako lan eskergagatik. Eta eskerrik asko, bereziki, orain 25 urte, elkarrekin aritzea erabaki zenutelako.
Gurasoelariak alabearrarena norbere gorputzarena Gaiz aldatuta aipatu Gulerra guretan ere Osakidetzan eta Donostialdeko esian sortutako krisiaren harira gaurko egunak ekarri du berririk. Donostia ospitaleko zerbitzu buruek agerraldi bateratua egingo dute gaur, arratsaldean krisiaren inguruko euren jarrera zehazteko eta horren aurretik goizean ospitale atarian kontzentrazioa egin dute berriro ere, orain arte eginiko jendetsuena onda 50 langile inguru bildu dira bertan Udane Arbeo. Ez da baretu Donostialdeko erakunde sanitarioan piztutako krisia. Hirugarren zerbitzu buruek euren protestei eutsi diete. Goizeko lehen orduan elkarretaratze egin dute Donostiako ospitale atarian. Osakidetza kargugabetu dituen erietxeko arduradunak berriz arditzatela eskatzeko. Itziar Perez Donostialdeko esiko kudeatzailea eta Idoia Gurrutxaga zuzendari medikoa dira kargugabetuak. Kargugabetze horien ondorioz zuzendaritza taldeia osoak dimisioa eman zuen. Horren aurrean Gotzone Sagardi osasun sailburuak agerraldia egin zuen joan den ostiralean esiko zuzendaritza taldea ordezkatzera eramazuten arrazoiak azaltzeko. Erakunde bakoitzak eginkizun zehatz bat du, eta guztien artean jarduketa koordinatua eta solidarioa antolatu behar da. Zuzendaritza taldeen ardura itun hori eraginkor egitea da. Donostialdea esiaren kasuan, partekatzeko zailtasunak direla eta izan diren hainbat gertakarik horrela eskatuta pertsonen aldatzea behar zuen izan. Osasun sailaren erabaki horrek esiko zerbitzu buruen aurrez aurreko gaitzespena ekarri du. Izan ere joan den ostiraletik ari dira Donostia ospitaleko atarian kontzentratzen, asteazken honetan egin duten bezala, eta azken hau izan da elkarretaratze guztien artean jendetsuena. Egoera lehertu zenetik egin den 3. bilkura izan da, eta zerbitzu buruez gain langile asko ere batu dira, erizainak eta hainbat gaixo ere bai. Ospitaleko 150 profesional inguru izan dira protestan. Sakoneko aldaketak behar direla azpimarratu eta egoera bideratzeko eskatu dute zerbitzu buruek, kargugabetzen ondoren izendapen berriek ez dutelako egoera batere konponduko. Testuinguru horretan azken orduetan Eusko Jaurlaritzak elkarrizketarako deia egin du. Elkarrizketa egitarekin badatu zerbitzu buruak, baina esan dute momentu honetan ezin dela hori modu pribatuan egin, Jaurlaritzak egin nahi duen bezala, zubi guztiak hautsi dituelako osasun sailak. Dena dela zehaztu dutenez, oraingoz ez dute Eusko Jaurlaritzaren edota Osakidetzako zuzendaritzaren deiri jaso. Bitartean goizero bilduko dira ordu berean auzia konpondu arte. Gaur arratsaldean bestalde esiko zerbitzu buruek azalpen guztiak emango dituzte. Gipuzkoako sendagileen elkargoaren egoitza nagusian egingo dute agerraldia Donostian eta han emango dute Donostialdeko ezin izandako gertakari buruzko balorazioa. Ordea gizartaren erronka nagusien artean dugu pertsonen zaintza testuinguru horretan Oiartzungo udalak zaintzadi proiektu pilotua jarri du martxan, bakarade ez aukeratuari aurre egiteko xedearekin udaleko ongizate zinegozia eta zaintzadi proiektuko dinamizatzaileak izan ditu gurekin, Adi. Gizartaren erronka nagusien artean dugu pertsonen zaintzarena eta testuinguru honetan Oiartzungo udalak zaintzadi proiektu pilotua martxan jarri du bakardade ez hautatuari aurre egin asmoz. Legislatura hontako proiektu garrantzitsuetako bat zen zaintzari buelta bat ematia, bai? Hasi ginen zaintzan inguruan hausnartzen, eredu berriak bilatzen, herrian aldetik bazeon kezka bat, udalan aldetik bai, eta ordun bilaka hasi ginen zer nahi genuen, ez? Nola sortu genezaken herria ondo zaindua eoteko sisteman bat, bai? Oso garbi genuen izan behartzula elkarlan bat, herria eta udalan arteko elkarlan bat, eta saretze lan bat sortu behartzela. Hortik abiatuta iritsi ginen zaintzadi proiektura. Zaintzadi proiektua helburu diferente asko betetze ditu. Sentsibilizazio lan bat badao, ja martxan jarri dena. Diagnostiko bat osatu berri da, prebentzio lan bat badago, horre apostua egin da
adintarte batean hastea erabaki zen, nunbaitetik hastearren, orduan 55 urtetik gorako jendeantzako proiektua da, 2 urteko proiektu piloto bada, printzipioz. Adina 55 izatean arrazoietako bat da prebentzio hortan laniteko aukera eukitzea, bai? Eta gero eskuartzea da, eta eskuartzea hitz egiten dugunean, alde batetik dago, udalak berak, administrazioak berak parte hartuko du, eta gauza batzuk bere esku geldituko dira, baina garrantzitsua da, zaintza hortan herriak ere pertsona horrei aportatu posible dion guztia. Orduan, proiektu honen hildo estrategikotako bat da zaintza sare publiko komunitario horren sorrera. Gizarte asko aldatu da eta gizartean aldaketa hauek dela biztanleriaren zahartzea, piramidea inbertitu inda, emakumearen laneratzea, geroz eta joera individualistagoa ditugu, eta horrek azkenean ekarri du zaintzan krisi batian egotia. Zaintza ereduak lehen ziren bezala ez dute funtzionatzen, eta hori batez ere agerian gelditu da pandemia garaian, eta horren ondoriotako bat izan da bakardade ezautatua. Bakardade ezautatua bizitza osoan zehar eta edozeini altzaigu tokatu edo aldugu bizi, eta egia da norbeak barrura biratzen baldin badugu seguraski identifikatuko dugula bakardade ezautatua bizi dugun momenturen bat, baina naiz eta adin tarte guztietan ematen den zerbait den, batez ere adineko pertsonei eragiten die zaintzan krisi honen ondorio dela eta. Orduan, bakardade ezautatua bizitzeak ez du esan nahi mendian isolatuta dago norbaitek bizi behar dunik ez, egon gaitezke jende zinguratuta eta bakardade ezautatu bat bizi. Ez momentu batian, zerbaitek kezkatzen bagaitu sarerik ez eukitzea konpartitzeko, edo sarerik baldin badugu ere, igual ez hainbesteko konfiantzaekin norekin elkar banatu, eta horrek azkenean ondorioak ekartzen ditu ez, bai norberan osasunian, ongizatian definitiboki. Eta albistegiarekin bukatu baino lehen, ingurumenarekin lotuta, Europako Parlamentuak akordioa lortu du aste honetan Europar Batasuneko gobernuekin deforestaziorik gabeko produktuen lege berri baten inguruan, besteak beste kafeari, kakaoari eta palma olioari eragiten diena. Baso soiltzea basoak suntsitzea da, lurra beste erabilera batzuetara bideratzeko. Arazo global bilakatu denean, Europar Batasunak arazo hori konpondu nahi du ingurumen kalteei eta klimaldaketari aurre egiteko. Basoen deforestazioa eta degradazioa giza jardueren ondorio dira batez ere. Industria nekazaritza kasurako, munduko baso soiltzaren 50% eragiten du gutxienez, bereziki olio, palma eta soja ekoizteko. Datu horiek aintzat hartuta Europar Batasunak erabaki du betoa jartzea deforestazioa eragiten duten kafe, kakao edo palma olioaren salmentei. Eta 2020ko abenduaren 31 geroztik merkaturatutako ekoizpenek inolako baso degradaziorik eragin ez dutela egiaztatzera eta behar bezalako arretaren deklarazioa egitera behartuko ditu enpresak. Legeak jasotzen du herrialde edo merkantziarik ez dela debekatuko, baina enpresak ezingo dituztela beren produktuak Europan saldu baldintza horiek betetzen direla ziurtatzen ez badute. Eta horrez gain, ekoizpen herrialdeko legeria egokia betetzen dela egiaztatu beharko dute. Giza eskubidei eta eraginako herri indigenekiko errespetuari buruzkoa barne. Era horretara lege berriak kontsumitzei europarrei bermatuko die erosten dituzten produktuek ez dutela laguntzen basoak suntsitzen eta degradatzen. Eta horrela Europar Batasunak murriztu egingo luke klima aldaketari eta mundu mailako biodibertsitatearen galerari egiten dion ekarpena. Legeria berriak estaltzen dituen produktuak ganadua, kakaoa, kafea, palma olioa, soja eta egurra dira. Baita lehen gai horiekin elikatu diren edo egin diren produktuak ere. Eta honekin iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Ane Abantzabalegi Durangoko udaleko zinegotzari eguerdien eginiko elkarrizketa berreskuratuta agurtuko zaituztegun. Beraz, Durangoko liburu eta disko azoka izpide hartutan besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eusatarian ondizan eta bihar arte. Durangoko azoka zuzenean 11an azaroaren 7tik 11ara. Hautsenearen disko aurkezpen kontzertuak, azoka telebista saioa, gurean gaur berezia, azoka 24 orduz. Jarraitu telebistan zein sare sozialetan.
Eta gunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu eta horretarako gaurkoan gurean dakagu Ane Abanzabalegi, Durangoko udaleko herrigintza zinegotzia da bera, Gordion. Gordion. Durangoko azoka bueltan da dagoeneko, kultura estanda etorri da berriro ere gurera eta garrantzitsuena, ez da, ohiko formatuan izango dela aurtengoa. Bai, benetan, nik uste dute danok Euskal Herritar gehienok honen esperuen egon gara, gogotsu, ohiko formatu honetara bueltatzeko gogoz, azkenien azokak hori deko, hartu emona, bertako kaleetatik, landako guneko kaleetatik, Artekale, Barrenkale, Oenkale kaleetatik liburu eta dizkak ikusteko aukera eukitie, Durangon zehar hainbat ekintza eta aukera dekozu bertan egoteko, eta hartu emon hori zuzena benetan formatu horretara bueltatzei posgarriz guretzako benetan be. Igertzen zen giroa dagoeneko goizaldean? Bai, igertzen zen, gaur oin goizien atik zabaldutu eta danok dakigun moduen ikasle goiza da. Orduen goizietik autobusen joan etorri nabariz eixen da, eta kalietan be gaztea gotzak entzuten ziren kalietan, benetan be, posgarriz, bai. Aurtengoa 57. edizioa, eta berrikuntzaz beterik dator ere aurtengoa, ez da? Esan daiteke, kulturak ez duela etenik gurean. Ez, nik uste dut ez eta hori izango neuke euskal sortzaileek edo euskal kultura ez dagoela bere momenturik onenien, baina argideko gune da horren aldeko bultzadaan bidala, eta horren erakusle da berreun lanetik gora aurkeztuko, bederatzireun lanetik gora aurkeztuko diela egun hauetan azokan. Orduen etenik esteko eta horri untzin bilako. Eta gitarra zabala ere ikusi dugu, 250 kultur jarduera baino gehiago izango direla egunotan Durangon bertan, ez dakit baten nabarmendu dezakezun. Ez, egiz esan ez dakit ez neuke nabarmenduko bapeziet, ze zuk esan duzun moduen egitarra zabala da eta gusto guztizetarako egin dakue. Baina zen barra dago, bestaldean ere kulturzaleak beharrezkoak direla, kultura bestela auspotu ezin izango litzatekelako, horren erakusle argia da, ezta? Durangoko azoka ere, zenolako harrera espero duzue? Ona, nik esango neke ona lehen esan duten moduen, jenti gogotsu dau, orduen ikuste dut Durango egun hauetan jendez lepo egongo dela. Eta besteak beste plateruena ere izango da, ez? Bertan izango dira ekimenak, martxoaren 3 berriro ere berrabiatuko da proiektua, ez? Zenolakoa izan da plateruena berrekiteko prozesu hori? Luzea, ez? Nik uste dut plateruenaren itxierak 2008an itxi zanien Euskal Herri mailan utxune nabaria sortu ebala, eta zelan ez guri be Durangarroi utxune hori oso eraginkorra injaku. Orduen, 2008an udalaren esku izetera pasau zanien, makinaria guztizen martxan ipini gendun, eta orduen zelan zabaldu erabakitzeko lehenengo eta behin diagnostiko bat burutu gendun, eta diagnostiko horretan 3 helburu agertu ziren, ez? Bata euskalduntzea, Durangarren euskalduntzeko plaza bat izan barzala, gero kultureragileentzako leku bat, eta baita euskal sortzaileentzako plaza bat izan barzala. Esan behar dugu bai, eraberien udalak diagnostiko bat egin ebala, eta paraleloki plateruen eta gero zer dinamikak, sortu zan dinamikak bere bidi eta bere prozesu egin eban eta diagnostiko bat egin ebala. Esan behar dugu, helburuek beretsuek izen ziena, bai batanak eta bai bestienak, eta hortik abiatuta erabaki gendun zelan zabaldu edo ze formatutan izen, ez? Eta hor hartu gendun erabakitze publikotasunaren aldeko eiti, ez? Askotan esan dugu osasungintza publiko eta duin bat gure dugule, eta gupe kultura publiko bat gure dugu eta duine izetie eta horren aldeko apostu eta lana ingo dugu. Orden horregaitik kudeak eta publikoaren aldeko apostu ingo dugu eta udalak kudeatuko dugu
plateruena. Hori hemendik aurrerakoa, martxoan aipatu bezala ateak irekiko dituela plateruenak, baina aurretik Durangoko azokan ere egingo direla ekitaldiak, eta esan dugu, 57. edizioa dela aurtengoa Durangoko azokarena. Ez dakit zenolako hausnarketa bideratzen dizun, honek atzera begira, eta igaro den guztiarekin, okerez bagaudelako 3 alditan bakarrik eten delako guztiz azoka, horietako bate pandemian zehar izan dagoa, baina zenolako bidea egin duen, orain arte? Bai, bide luzea eta zaila esan dezakegu eukin jauela, eta baina luzie egin dau eta luzie egingo dau. Azkenien azokak 57. edizioa, baina beste horren beste eiteko dekoz, eta gu gogotxu Durango izen daiken plaza eta erakusle lehio hori. Ohiko gunez gain ere izango dira jarduerak Durangoko Arte eta Historia Museoan, ezta? Zenolakoak antolatu dituzue? Bai, aurten Durangoko Arte eta Historia Museoan, bibliotekan eta San Agustinen ekintzak bideratu dira ikasle goize honetara begire, eta Arte eta Historia Museoan esaterako 3 tailerrengo die, ontxe goizien zier, batein da, ontxe beste bate itxeko eta beste bate ordu bat bueltan itxengo da, eta 2 artelan hartuko da beze eredu, eta kolas bat engo dabe. Kolas bat engo dabe, orduen artea eta literatura uztartuko dabe, eta ikasle protagonistak izango die eurek kolas horretan. Uste duzu Durangar moduan era desberdin batean bizi dela azoka? Bai. Eta esanik gainera, Durangar eta Durangar zinegotzi desberdin bizi diela. Bitxetan posik, Bitxetan posik eta gogotxu azokaz asko gozatzen duguleko euskal kultur salio gaienok. Baina bai, kasunetan zinegotzi nazen aldetik ardurakin be bai. Zer ematen dio horrelako azoka batek Durango bezalako hiri bati? Bizia, bizipoza. Bizipoza eta merkatari eta ostalarizek gogotxu egoten die, azkenin egun hauek jentez gainezka egoten dalako Durango, orduen bizipoza. Dena dene, agian ezagunena bai izango dela, Durangoko azoka kultura ospotzeko bidean egiten duzuenen artean, baina ez da bakarra, ez da? Beste adibide bat jartzearen Korreos eraikina, ez? Zer gertatuko da, honekin kulturetxe bat egingo da, Espainiako aurrekontuetan barne bilduta dagoeneko aurrekontu hori, nola lortu da, nola aldu da onaino? H. Bilduk Madrilgo parlamentuan erakutsi da, botza dekola, akordioak lortzeko gaitasune dekola, eta H. Bilduk herritarrak eta zaurgarrienen dauzen jendi ipintzen daue jomugan, eta hor ikusi dugune da Euskal Herrireko proiektu estrategikoek dienak ipini diela puntuen, eta bertako bat da, Korreos eraikinerako lortu dugun diru laguntza hau. Egizan oso pozik gauz, eta guk aurrelan batein geunken, aurre proiektu bat landuta geunken, eta oin 2023 hasieran proiektua lizitatzeko asmotan gagoz, hainbatik adinen ametsa hori bihurtzeko. Eta zer barne bilduko du kulturetxe horrek? Zenolako antolaketa edo zenolako ekimenak egingo dituzue? Bai, ekimenak egingo dugu, argikuin behar dugune da Durangok kultur espazio gehiago deko zela, adibidez hor dekogu lehen aipatu dugun plateruena martxoaren 3 zabaldu arren, baina hor dekogu. San Agustin kulturgunie dekogu, Arte eta Historia Museue, biblioteka, baina egunerokotasunien kulturretxien behar izana dekon gentien ikusteot asko erabiliko dauela, espazio ugeri sortzeko aukera eta puntu desberdinak eukin daiz esan. Museo ere aipatu duzu, zenolakoa da museoaren bizitarien profila? Ez gaztea. Guztoko jakun gazte gehiago urreratzie, egiz esan bida, baina egiz esan arrakasta lortzen dabil, museoan apostu argize da, ontxe pasan hastien zubi aurreren erakusketa bat inauguratu barri dugu, eta egiz esan arrakasta eukitzen ari da, inaugurazioen jente pilo bat egon zan, eta bizitak idatu egiten die, eta posik, oso posik. Kostatzen zai, ez da, gaztei horrelako kultura arlotara jotzea, nahiago dute esaterako agian kontzertuak edo bestelakoak? Bai, nik askin uste dute museora aurreratzie gehiago kostetan jakiela bestelako kultur
ekitaldi batzuz gozatzeko nahiarekielako. Dena den eta aipatu duzunaren ildotik, ez? Durangoko udalaren zeharlerroa kultura dela argi gelditu da. Ez dakit azken egunotan, azken hilabeteotan egin dituzenen artean zeintzuk aipatuko zenituzke? Hombre, nik uste dute kulturaren aldeko apostu zenduen dugule, legegintzaldire sartu ginenetik, hor argi ukin dugu pandemia bat bizi izen dugule sartuta hilabete gutxira, baina horren aldeko apostu egin gendu lehenengo momentutik, ez? Pandemian sartu eta ja geunkesan aurrekontuei buelta bat emon, berraktibazio plan bat atara gendun, hor kulturaren aldeko neurri batzuk hartu gendu zen, hor egin gendu zen pandemian bertan kalera atarazien Pirritx Porrotx eta Marimototx pailazoen mezu batekin, kaliek alaitzera, hor umiei babesa moteko asmoz, gero hortaz aparte berraktibazio planaren barruan sortzaileentzako beka bat atara gendun, hor sortzaile berrizek aukera eukin deizien, Uda Kulturaz Blai programa zein bat eukin gendun, oztopak oztopo, momenturo neurri berriak ataratzen ziren, baina eguneratu eta kulturaren aldeko ekintzak ataratzen gendu zen, jaiak behipin gendu zen tartien, orduen jaien egitaraua bere osotasunen ezin zan ezein, kulturaro programa atara gendun, orduen horbe kulturaren aldeko ekintzak gendu zen, gerora dantzaro programa badekogu, dantzaro hilabetien behin dantza egiteko plaza bat dekogu, eta beste egitasmo bat be azpimarratzeko plazara da. Plazara Durangoko elkartiekin egiten dugun ekintza bada, elkarte bakoitzak bere aukera eukin deixen plazara ateratzeko eurek egiten da biena. Batenik gabeko kulturre sustapena argi gelditu da. Azken egunotan ere, aurreko astean, hain zuzen Euskaraldiari amaiera eman zitzaion, nolakoa da Durangon Euskararen aldetik, ez? Nolakoa da argazkia? Hombre, nik uste dute euskeran argazkia zoritxarrez, ez da lagona orokorrien Euskal Herri guztien, esan eginkena da Euskara dakitenen kopurua igo egindala, baina erabilera honino ez da horren beste igo. Gehiago igo barko litzeke, hori argi dau, eta nik uste dut horretan administrazioen udaletan gauzen hori toketan jakule horri bultzada bat emotie. Beste gai batzuei helduta ere, transizio energetikoa ere hortxe dagoelako, ez da, hainbat erronka planteatzen dituena, eta Durangoko udalak 1100 plaka fotovoltaiko jartzeko proiektua aurkeztu berri duelako, ez da? Zertan datza? Bai, datozen egunetan lizitatuko da proiektu hau, zuk esan dozu moduen, 1100 plaka fotovoltaiko ipiniko duguz, euretariko batzuk zahar berritzen gauzen eskurdi jaialai frontoian joango die, beste batzuk landako eskola publikoan, eta beste batzuk gehienak, egiz esan be, landako bi polikiroldegian. Orain arte, ez dakite dagoeneko martxan dauden plaka fotovoltaikoren bat Durangon? Ez, momentuz ez da egon, eta horren aldeko apostu ingo dugu, eta ez da geratuko hor, ez? Horre ontxe horrek urtengo die, baina datorren urtera begira lezan, edo gaur, ospatzen, Durangoko asoka ospatzen da landako gune horretan be plakak ipiniko dugu, eta horren aldeko apostu ingo dugu. Eta energia hori, zertara bideratuko litzateke? Gehiena guniek berak asetzeko eta soberakin egongo balitze sarera bideratuko litzeke. Autokontsumoaren hildo horretatik, ez? Bai. Eta energia zari garela, argi dago, ez? Energiaren prezioak beste eztabaida bat sortu duela azken aldian, Gabonak hemen ere baditugu iaia gainean, eta horixe da zer egin ez Gabonetako argiekin. Durangon zer erabaki duzue horren gainean? Gabonetako argizek badeko guz, piztute dauz, dagoeneko, baina zuk esan dozu moduen danok hartu behar duguz neurrizek eta Durangon be neurrizek hartu duguz eta 25% gutxituko da. Eta lehen adibidez, goizaldeko 3etan amatatzen bazien argizek, aurten ordu batetan amatauko die. Murriztapen txikitxo batzuk egin da, ezta? Bai, hori da. Bestalde baita ere, Durangoko udalak neurgailu propio bat jarri du, herriko airearen kalitatea neurtzeko. Zergaitik egin da autu hori? Hombre, Durangon beti egon da airean kalitatearen inguruko kezka eta ezin egona.
Aurreko legegintzaldian eta jaurlaritza eta aurreko legegintzaldian gobernuan zeudenak eta bai jaurlaritzak ez utzien emoten beharrezko edo beharrezko garrantzerik eta dena ondo zegoela esaten eben, ez? Gu gobernura heldu ginenean lehenengo ikerketa egin zen eta bentzeno piko altuak nabaritu ziren bertan. Jaurlaritzak be ikerketa egin eban eta hori holantzala emo eben emaitzek. Hori holan izien da, guk neurriak hartzeko eskatu izien dut zau jaurlaritzari behin da berriz, baina ez eskoa jaso izien dugu. Orduen guk uste dugu herritarrok eskubideko gule, protokoloak behar dugu zela olako kasuetan, eta hori dela eta lehenengo neurgailu ipini dugu eusko jaurlaritzarenan onduen. Orduen hortik ikusiko dugu zer nolako neurria jasotzen ditugun, eta hori horrela izan da elitzeke bakarra izango, sare bat ahalbidetuko geunke eta neurri gehiago emaitza gehiago jaso eta behar besteko protokoloak egin behar badira, guk geuk egin jaurlaritzak ez badozkuz egin. Inflazioaren eraginez, etorri da baita ere azken urteko erosa ahalmenaren galera edo prezioen igoera eta herritarren kezka handienara bihurtu da horixe, ez? Ez dakit Durangoko udaletik neurririk hartu den ildo horretan. Guk zergak tasak eta prezio publikoek izosti erabaki dugu. Diputaziotik jasotako errekaudazinue ona izen da eta espero genuna baino gehiago esan be, eta fondotik diru gehiago jaso dugu. Horren ondorioz, esan duten moduen, zergak prezio publikoek eta tasak izosti erabaki dugu, badakigu horrek udalaren jardunin eragin eukingo duela, baina erabaki hori da eta erabaki horrekin tinko jarrituko dugu. Zenbat denboraz, etenaldi hori? Printzipioz datorren 2023 begira. Beste gai bati helduta, ere Durangon ere barrabotsa sortu zuelako, herri galdeketa egin zelako aurrek urtean, eta trenbidea zegoen lurretan proiektu bate bazegoelako, baina ezezkoa ematea erabaki zuten herritarrek, ez? Ez dakit, hemendik aurrera zein bide jarraituko den? Bidie luzie da, baina bidie martxan dau. Negoziazioak eta horre akordizioek martxan dauz, hor argi ukin behar dugune da pandemia erdian inzan galdeketa horretan, 6.000 pertsonek baino gehiagok berba egin ebela, eta hor eurek eza eben aurreko proiektu etzebela gure, aurreko lehendik eguela alde batera utzi eta prozesu parte hartzaile baten bidezko proiektu bat eiti gure zala, orduen hori holan izien da jaurlaritzako garraio eta azpiegitura sailarekin lanien jarri eta gure dana da tren estazio ere mutik aratago izen daiten proiektu, orduen hor gure dugune da berdegune gehiago eta etxebizitza gutxiago eremu horretan, baina etxebizitza publikoen, ero babes ofizialeko etxien lanketa ikie, 240 etxebizitza publiko ipintie, horretaz aparte be San Agustin Hospital Zaharra eta Pinondo etxearekin be lanketa ikie gure da, eta proiektue osotasunien, lehen esan duten moduen, estaziotik aratago erutie, eta horrekin behar dugune dabe trenaren trazatue egokitzeko partida bat dauela, eta partida horretan 950.000 euroko partida dau, eta hor jentiek beber bai eban, eta horre kontu parte hartzaileetan hora gero izan, jentiek trazatu hori berrera itxikitzie gure bala. Eta zein epetan mugitzen gara? Ez tekote zinutut esan epeseatzik. Ados. Bestalde baita ere Santa Maria Portikoa eraberrituko duzue, 1691 portikoa eta ondare kultural eta historiko nabarmena den, ezta? Bai, gogotxu egiz esan proiektu hori eta obrak hasi daitezan eta merezitzeko portu eta itoginik gabeko portiko bat egiteko. Aipatu gabe ere ezin dugu utzi, aurten Montevideorekin adostu duzuen hitzarmen hori, ez da, elkarlaguntza hitzarmen hori, zer nolako loturak daude Durangoren eta Montevideoren artean?
Hombre, betidanik egon izen da lotura, Bruno Maurizio Zabala dekogu horren adibide, eta elkarrizketak pandemia aurretik hasi ziren, baina gero dana etenda gelditu zen, orduan oin elkarrizketak berriro martxan ipini eta lortu gendun bai euren eta bai gure zirrarak eta goguek piztie eta hitzarmena lankidetza edo senidetze hitzarmena sinatu berri dugu, eurek hemen eukin dugu irailien, eta egiz izan oso pozik, azkenien kultura eta turismo elkartruke aberats bat izango da, eurek zelan lan egin daben, eurek zer dekienan, guk hemen zer dekogun, bat abestien gandik ikesteko, eta horretarako mai tekniko bat sortu da, hobeto esan da, baian eta bai hemen, orduen elkarlan aberatsa izango da. Dagoeneko hasi zarete beraz lanean. Bai, hori da, bai. Eta baita ere legealdiaren erdia igarota, balorazio bat eskatuko dizugu. Balorazio beti positibo, Ez oso ondo, balorazio positibo egiten dugu, gauza asko egin dugu, gauza asko dauz eiteko, argi esan behar da, lehen esan dugun moduen, pandemia bat eukin jogu tartien, gauzak berrera ikien berri die, baina beti aurrera begire, eta hori esan dugun moduen, balorazio positibo, gauza asko egin dugu, eiteko beste hainbeste, eta gogotxo. Bane, Abanzabalegi, Durangoko udaleko herrigintza zinegotzia, eskerrik asko, gaurkoan Hamaika Telebistara hurbiltzeagatik. Zuei.